Tu era. Hostia, guapo, Bai. Bueno, bai. Joder. Beitu argazki hau. Karrantzan ipiniko dutela autobus gehiago. Madre mía. Joder. Salud. Hostia, no sé garela. Barkatu. Kaixo. Kaixo entarterri, hemen gaude atal berri batean, eta hau da astoa. Enkarteriko gazteen arrastoa. Bueno, gure parean hemen Gari eta Nerea, beti bezala. Kaixo, kaixo. Zelan. Ondo. Tazu? Fezor. Ez, venga, ez, ondo. Ondo. Bai, ez da. Ez ondo. Betiko maz. Bezala. Ostera bezala. Eta oso ondo. Hori da. Bai. Ba, bueno, beste kapitulu Salim zelan. Nasieran. Ni oso ondo, beti bezala. Vale, perfecto. Posik. Ta futboliko kamiseta batekin, beti ez. Nola ez, nola ez. Ez da balmaseakoa, No fallo. ondo. Gutxienez. Ba, eske... Erakitzi balute... Luz arangurenekoa, Daukate aranguren kamiseta bat. Egon nintzen aranguren jolasten. Bai, bajarri hori. Egon nintzen, agori biti. Tie, dekota. Sí. Ba, bai. Ba, hori. Bueno, marduan hasta ritmo jakeatzera goaz, ezta? Bai, ez? Hale, ba. Ala, beka. Guazen, turismo jakeatzera. Bale, egingo dugu ariketa bat, guztiok hartuko dugu gure mobila. Sartuko gara hori begiratzeko zenbat denbora erabiltzen dugun mobila. Boa. Ea, ba. A bere, Boa. Tinder 20 ordu. Egunean. Bai, que no. a ber, Vale. adibidez Salim, badaukazu jarrita. Bai. Ez, orain. Bai. Zenbat denbora erabiltzen duzu adibidez X zarean, edo Twitter edo hori. Nik ez daukat hori. Buf. Ba, lorritzen, ez da ez da gartzen, bai. Bale, eta adibidez TikTok, TikTok ordu bat, ipintzen duen. egunean? Bai. Bueno, hori da gaur. Bueno. Bai, Zaban, xarot. No? Nik gutxi gora bera. Gero zu Instagram? gaur. Bai. Ah, semana ez, dia. Gaur, vale. 39 minutu. Baina eske gaur... Bai. Ah, bale, jartzen da dia, bale, Ez que dago astea eta... Bale, eta astero zenbat? Bost ordu, eta beta bat minutu. Eta zu astero, Txarto. Instagrama? bai, edo TikTok. Zenbat? Instagram beratzi ordu. Gari, zu bakarrik daukazu Instagram, zara nire mama bezala. Bai, bai. Zenbat? Ba, egunean normalean 2 ordu inguru. Eta astean ezin duzu ikusi? Ez, astean oro. Mobil hori da, en plan, top level, ez? Bai. Bueno, a ver, Eta gero seriak ikustakoa ere, nahiko txo. 42 minutu. Bueno, Ondo? eta eguneko Baina media... hori da media. Eta astean 4 ordu. Hori Instagram bakar. Bai. Baina eguneko media mobila erabili, osea... Ah, bai, bai, ez nago Mobila izan. pizturik izate. Gaur, 3 ordu eta 5 minutu. Nik ez dakit nola bai. Astean? Ez Claro, gaur. Ez, irekitako aldi kopurua. 76, Zer? Eta gaur. Minutu? 72 gaur. Bueno, Gari, tios, minutu. Bai. Ez, Ondo, Gari, gaur. desblokeatze. Ah, Bueno, gaur ordu betea. Bueno, Eta erdi. joan behar gara zei ordu. a un centro de desintoxicación. Ba, bai. Bai. Ba, bai. Egia esan da. Ni bar dut. Eta hau egon nazinan petatzen etxean, aurkitu dut bideo bat, TikToken, claro, nola ez, Arraro, bai. mobilaren erabilari buruz, eta jarriko dizuet. Ia, zer pentsatzen duzuen hori buruz. TikToken 4 ordu egon ostia. Gusten duzue guztiok? Bai. Gustatu zait bideoa, Bai, gu oraintxe bertan. Eta askotan gertatzen da gotea telefonarekin zabaltzea eta ez jakitea zertara zindoa zen. Ja, bakarrik, ja hor daukazula denbora guztia. Ez duzu ez da ordua ikusten. Bai, bat, Zabaltzen egin zut, bai, hitz. hori egin dau. Saiatu behar gara, urrengo kapitula grabatzen dugunean adibidez, begiratzen zenbat erabili dugun eta gutxiago izan behar da. Vale. Bueno, Gari ez du kontatzen, saber, eski Gari... Ba, nik erabiltzen dut nahiko txo ere, Bai, bueno. Bai, egia. Ba, salia adibidez... Hale, horkatu.
Urrengorako saiatuko naiz. Jeiti behar duzu. Oso ondo. Bueno, orduan zer ekipo. Jarretuko du, Ba, zer. a ber, rastoak zer ateratzen duen hemendik. Hombre, A ber, Gari. apur bat badakiko, ezta? A ber, Gari. Ea ba. Zer dioen astoak gaur. Mobilera... Korten. Mobileren ebarabera. Mobilaren erabilera. Ez dut uste hori zebe, a ber. Seguro? Ondo irakurri dut. Bai, ondo irakurri du. Nik beti hartzen dut garraio publikoa lanera, praktiketara joateko, eta goneiz aste betez nire ingurua azterton ondo. Mitiko metroko lau aulki eta beste lau aulki, oza, 8 pertsona, totalean. Ba, ikusi dut, 8 pertsona horietatik, goizeko 7:30 edo hartzen nuela metroa, 8 horietatik, batek edo erabiltzen zuela mobila, eta gero 3 edo 4 irakurtzen joaten zirela. Goizeko 7:30. Baina gero, bueltatzean eguerdian, 8 pertsona horietatik, ni barne, mugikorra erabiltzen geunden, eta irakurtzen ez zegoen ez da inor. Osea, te quiero decir. Igual ordu 2:30 ja jendeak bidali ditu mezuak, edo bestelako gauzak daude. Bai, Bai, eta zare sozialak dauz topera, irikiten bai. Bueno, nigo nez begiratzen be bai datu ofizialak, eta erakurriko dizkizuet pare bat. Eustaten azken datuen arabera, 15 urtetik gorako gazteen arteko mugikorraren erabilera ia unibertsala da. Osea, 15 urtea. ja. Gero, 16 eta 24 urte bitarteko gazteen ia 100koak mugikorra erabiltzen du eguneo. Ez gero, orain, umeak daukate mugikorra 13 urte. Hori galdetuko. Denok daukagu mugikorra. Noiz izan Ahora zuten segura. zuen lehenengo mugikorra? Zenbat urterekin? Nik adibidez, debiel Amabi urte. mugikorra erosita DBH irun. Baina nirea zer en plan... En plan nirea. Vale. Baina DBH baten eta DBH bin neukan nire amaren mugikorra. Eta batzuetan ama zuen lan egiten goizez, Vale. ematen nuen institutorai, o era... Baina adibidez, nire lehenengo mugikorra izaten zen, izan zen Nokia bat, eta bakarrik jorazten nuen ala kulebrita, eta deitu eta... Baina nik esaten dut mugikor modernoa. Ez. Smartphone, ba. Zalen, eso es. Zalen nigo horatzen dut nire nebarreba nagusiak izaten zutela mitiko Blackberry. Blackberry, mitiko, bai. Teklas, oza, zu lehenengo mobila. Bazerakit, ez dakit. Baina gaur egun igual DBH irun, lehenengo mobila da, ez dakit, un de generación, claro. Bai. Orduan, desberdin. Ez dakit, hau zenbat urterekin, igual... Igual DBH. Ni DBH bi, bai, horri inguru. Bai. Bai, DBH iru. Baina desberdina zen. Nik gogoratzen naiz, erosi nuen mugikorra, ez neukan tarjeta ipintzeko, eta juten nintzen Balmaseoko plazara, wifiaren bila. Beti hain. Etxean ez bazeuden no hacías nada. O sea, deitu, Ba, bueno, eta katera. baina eskorain dago de topera, Bai. Orain ikusten ditut adibidez Balman San Juan plazan, hor egoten dira haume guztiak, baina gehienak zerita mugikorrarekin, eta talde berean, igual 6 ume, 6ko kuadrilla bat, eta guztiak mugikorrarekin. Baina zaretu gogoratzen, atera zutenean Pokemon hori bilatzekoak. Bueno, jendeak ibiltzen zen, oza, jendeak zer paseo bat ematzen, Pokemon bilatzera, baina orain, por lo menos. No de plazaren... Bai. Horen ez dago hori. Gero, irakurko dizuet beste bat. Ja, ba. Hemen. Pediatrics aldizkarian egindako ikerketa batek erakutsi zuen gazteen 90% sare sozialetan denbora gehiegi pasatzen zuela eta horrek depresioa eta antsietate maila handitzen zuela. Claro, es que ya ez da bakarrik zenbat erabiltzen duzun mobila egunean edo ez dakite galtzen duzun denbora hori, es que horrek bai ondorio negatibak ditu eta Bai, eta adibidez, TikToken agertzen dira neska guztiak dira superpolita. Claro. Eta... Bai, eta presio soziala, osea, ja, betidanik egon bada presio soziala, gaur egun ja, osea... Bai, eta horretan inbertitutako denbora azkenean ez duzula beste zerbaitetan inbertitzen. Claro. Hori da. Eta denok gaude sareetan, ez gaude denok behar bada hobi berean, baina sareetan guztio, egunero. Eta ja, azken datu emango dizuet, baina hau da ona. Ez da, zorra. A ver, mugikorrarekin ona, a ver. Bueno. Vale. Gazteen. Bai. Gazteen eguneroko pausuak, eguneko 20ak handitu direla azpimarratu du aldizkari batek.
Orduan, hau da. Bueno, Nola? Ez dituzte Pokemonak bilatzen, baina daukate Strava eta horrelako movida. eso es. Eta egiten dire biltzen. Mitiko mobilak ematen dizkizu. Bai, erakitzen bat pausu egin dituzu gaur. Estadistiko batzuk. Bai. Gaur egin dituzu 20.000 pausu, Ba. 8 kilometro. Hori da. Eta hori, Pues hori Azken urteetan, gora joan da. jode, ba, ez dut ulertzen. Bueno, Bai, ze daude bi bat aplikazioa eta orain daude aplikazio batzuk ibiltzen basara dirua ematen dizute. Edo sariak edo helburuak lortzen dituz. bai. Aplikazio. Eta zulan egiten sali. Zei. Bazutu bizizaren ares. Dela, a ber, oza, ez rari baten, adibidez bat mazedar arte ibiltzen eta egun pau, ez. Ez baina, bueno, azkenean erronka bezala hartzen badute, pues, es como, oye, horrela joango direla, igual, Orduan hori Eta doaintzen, ibili duzularekin, du? Bai. Orduan hori ondo dago. Bai, baditu gauza honak ere. Zarrak enduta ondo. Ondo edo, entre comillas. Bueno, Egiten duzu zerbait, zerbaiten bila. En plan, ez duzu egiten hori da zure bizitza. Bai. Osa, mundu guztien bizitza. Ba, nik ateratzen naiz garuetin. Zara lanera. Zer Ba, gara egiten. ja, hori da, en plan, penagarria da, Ja. gehiago egotea kalean dirua ematen dizuelako, edo ranking batean ondo egoteko. Ja, Seguro jendea egiten duela etxean, en plan, holan. mugitzeko. Igual lo abizuak egin. Ego katuari da. Ipini mugikorra eta... Gara ir bauzu holan, badoa, Igual ubikazioarekin egingo du. Hori ere zenbatatu Ah, bueno, baten claro, igual igual egin. aplikazioei ere hori beldurgarria da. Gaur ubikazio da. hori daude, Bai, bai. Bueno, gari seguro dakila batzuk. Bai. Ez daukuzu tituk, baina beste batzuk igual dituzu, ez? Bai, bueno, hain zuzen ere atal honetarako ekarri ditut prest, ez telefonoa gutxiago erabiltzeko, baina bai euskeraz erabiltzeko edo aukera pare bat. Eta bueno, jarraituta hori esan duzuena pausuena eta ekarri dut mendiak aplikazioa, eta mendiak aplikazioan agertzen dira Euskal Herriko hainbat mendi eta tontor txiki, aplikazio euskaraz da, esan bezala, eta joan zaitezke registratzen, zeintzuk igo dituzun, eta igo nahi baldin baduzu baten bat, sartu zaitezke tontor horretan, eta begiratu nori den azkenengo bi egunetan, eta oso komenigarria da batzuetan ikusteko nola dagoen, bustita dagoen edo ez dagoen bustita, lokatza dagoen edo ez, eta bada hor, sare bat eta komunitate bat Euskal Herria mailan, Eta ibilbideak markatzen ditu. Tipo, en plan, Gorbeiara. nahi dut, kliko eta ibilbidea ez dakiz herritik hasita. hori adibidez tontorrean klikatuta agertzen dira jendeak igotako ibilbideak, Bal. eta bideratzen zaitu beste aplikazio batera, hori ezakit Wikilok ezagutzen duzuen, Bai. baina bueno, hor ikusi daitezke jendeak egindako Vale. ibilbideak, zenbat dauden, laikak ere eman daitezke, eta bueno. Obeitu. Bai, aplikazioa no, Bai. Bigarren aplikazioa da, barre egiten dut, API deitzen da, Apai. eta da Duolingo antzeko bat, baina itanoa ikasteko. Eta orduan aukeratu ezakezu zure maila zein den, nongo itanoa ikasi nahi duzun, behar bada azkoitiba ikasi nahi duzu, eta badaude hor. Ie, Errante inberterrin, hiperraldeko... ez dakizu noiz beharko duzun, hori? Bueno, Azpeitin agertzen zara Bueno, hizkuntzarekin jolasteko apur bat, ez da dena izan behar serioa, ezta? Eta azkenik, barkatu. Joe, gari. Me emociona, es que orain dator... Baino gehiago jarraian Enkarterriko aplikazioa. Bai, Eta deitzen da, enkarterri virtual, eta bertan badaude bizita gidatuak egiteko aukerak. Holan Google Maps Street View moduko bat dago, eta badaude zenbait bizita egin daitezkenak. Eta orduan, Ez da publi, gustera, hori ez da publi, baina, interesgarria izan daiteke enkarterriko jendearentzat. Bai, eta horiek izan dira, gomendatutako euskera zauden aplikazioak. Joe, gari, ez logo nivelak. oso ona. Eskerrik asko talde. Baina ez zagatu behar duzu TikTok. Euskera zago? Bai. Bai, bilak daude euskeraz, bai. dio batzuk euskeraz, baina como tal. Ez. Bueno, baina egon altzala TikToken bakarrik euskaraz, Bai. euskaraz, Zube, Zerran euskaraz. bai, badaude. Bon, sali, mordoa ze tipak esan edo zer.
egin ditut etxerako lanak. Nola egin mugikorra erabiltzekoari usteko? Begiratu telefonoan. Hori zen tip bat. Lehenengo, zure leheneketikoa izan beharko zen, apunteak horri batean ekarri. Eta ez, Eta ez telefono. Bueno, Izalo bat, hasiko Salim, naiz. 0. vamos, Gaur egurtuko zaitugu, Salim. Ja, ikusi dut. urrengorako. A ver, Vale. Lehenengo gauza, igo Instagramen historia bat esaten. Solo WhatsApp por un tiempo. Ya está. y ya estaría. Hori da tip bat. Tip bat. Aholku gomendio. Bigarrena, a ver, negurikoa bazara, pues Siriri galdetu. Zuk ez Da. da egingo, no? Ez. Muy Bueno, Se hagan por ti. bai, eta Salim bai galdeta dio Siriri, Hombre, iPhone. duela egun batzuk ikusi genuen mutil bat, hartu zuela olako mobil bat, Musika honet. Gaugi musikazerora Ah, bai. eta zegoen horrelako mobil bat. Eta esan zian, no, es que honen abritzu dut hau, ez daukat estimulo handirik honeki. Claro, es que son leces, que justo horrelakoa zen mobila, horrela. Pasaren egunen egon nintzen ezakiz artikulu irakurtzen, eta ikusi nuen, ukutzen dugula telefonoa, bakarrik, adibidez, jo que se, ordu ikusteko edo mezu bat jaso bat dugu ikusteko, ez erabiltzeko, egunean 4.000 aldiz. Of. Ba, flipa. Zurreta lur. Ja. Eta hori ere, nola garbitu. Nik gura Hombre, eta sabiarekin garbitu. Gel horrekin, COVID-aren hidrogela, sobratzen azillo bat dau, sadoian pilo bat. Erosin zuten pilo bat. Gana, ez que, Bai. Bueno, ya, ez que hori nola egiten duzu. ez dakit. Bueno, Duaia bat. beste tip bat sartu handuzula babajiesean, eta orain ez duzela biko gehiago. agian bai. Zaiatuko naiz. Saiatu. Bueno, bueno, bikote, barduan, Bai, gen bargara. goaz, ez da? Utziko zaituztegu bilak garbitzen. Hala, eraman gurea, Hori eramango ditugu. No, bai, eman, eramango ditugu, salduko ditugu honen atean, ezkerrik asko. iPhoneen gatik asko ematen dute, Bai. hombre. Bueno, iba eraman. Bai, ¿Qué te ez. importa? Bai. Bai, dago pizka bat zikin egia esan da. Bueno, bikote, eskerrik asko. Horrego arte. Bai. Bai. Eskerrik asko. Agur. Venga. Bueno, eta orain daukagu Ainoa. Salim berriro, benetan. Bapatu. Zenbat elterson behar duzut, irrintzi bat bezala egin behar duzut. Barkatu. Venga, usartu. Ainoa! Eskerrik asko eren bai. Ondo, za? Oso ondo, primera. Kristorako irrintzia egin du. Bueno, bai, irrintzi bat egin duzunez, horrekin lotuko dugu gaurko atala. Oso. Ze gaurkoan pentsatu dugu hitz egitea euskal musika tradizionalari buruz. Nik esaten badizuet, ba hori, zer datorkizuei burura zuei? Trikitiza, adibidez, Bai. zerbait. Bie, Maurizia. Ah, Maurizia, Riztik. bai. Bai. Apa, Maurizia. Baina hori, Emakume garrantzitsua izan zen. gehien bat, ba, musika tradizional horrekin lotutako instrumentuak. Gitriza, alboka, panderoa, txalaparta. Eta uste duzue musika hori, osea, pentsatzen baduzu euskal musika tradizionalean adibidez, aspirgarrea dela izango zenukete, Hombre, depende. nola ikusten duzue? Igual, zaharkituta izan daiteke. Gazte asko, Han Zaragongo larun batean gau esentzuten bai, pizkat asperga. Mauriziaren abestiren bat, ez? Hori da. Bueno, ba, gaurkoan, ez dakite dakizuen, baina La Kuadran, badago talde bat, La Kuadrako airea, non betidanik, bueno, badaramatzatea hainbat urte, ba, gure euskal musika hori edo gure euskal instrumentu horiek erabiltzen, irakasten, pilo bat ikastari izan dituzte beti, eta, bueno, ba, bereiekin elkartu gara, apur bat, gai horretaz hitz egiteko, ikusteko apur bat nola dagoen egoera, ze azkenean, ikusi dugunagatik azkenengo boladan ez, euskal musika tradizional hori indarra galtzen ari da edo guztiz kontrakoa. Indarra hartu du. Ze adibidez, Zune bat, ez? Ezagutzen duzu Zune, barniatzen hori. Hori da, no? Zunek dena egiten du trikiaren inguruan. Bai, Neomak taldea adibidez, bai. ezagutzen baldin baduzue, beitu duplaren kasuan, bereiek erabiltzen dute elektronika, Bai. aldi berean euskal dantzen melodiak eta erabiltzen dituzte, orduan, Xabi Solano, betidanik izan dela, adibidez. bai. Gero bebai zetaken, Zetaken hori mito aroarena, hori bebai euskal kulturarekin, bueno, kultura korrea, baina bai, musika osatuta badako, hori da. horrekin lotuta, bai.
ez dakit, transformatu da, ez da? Bai. Bizirik dago, baina beste forma bat. Igual indarra galdu ez, indar hori transformatu da. Ja ez da duela igual 50 urteko, ez dakit, egitura berdina, baina bueno. Bueno, horregatik galdetuko diegu, zer kontatzen diguten Bai, hori da. La Cuadrako lagunak. Zertu bideoa. Gure musikariek zergatik erabaki zuten euskal instrumentuak jotzen hastea? Bueno, Mario naiz, Barakaldarra eta 3 taula txalaparta taldeko kidea. Eta, bueno, nik txalaparta edo euskal musika sartu nintzen militantziagatik. Kaixo, ni Jorge naiz, ere 3 taulako kidea eta Barakaldarra eta Mariorekin batera sartu ginen txalaparta ikasten. Gai hortan militantziagatik baina aldi berean bultzatu nahi genuelako gai hortan pixkat Euskal Herrian euskal kultura. Ni Robert naiz, La Cuadrakoa, eta La Cuadran bertan hasi ginen orain dela 30 urte edo txalaparta jotzen eta txalaparta jarraian hasi ginen albokaz. Gero La Cuadran hasi ginen ikastaro beste instrumentoekin, adibidez pandero, trikitrisa eta bar. Haupa, ni iratzen naiz, Sodupekoa, hasi nintzen La Cuadran, trikitritza jotzen, instrumento niretzako oso alaia da. Eta gaur egun, ze leku okupatzen du euskal musikak eskualdean? Aukera izaten dute kalean jo ahal izateko edo izkutuan egin behar dute? Denbora gitxi daramate hemen bizitzen, gutxi ikusi dut. Bai dau euskal dantza, bai gauzak, eta baina urtean, behin, birritan, hirutan, baina oso, ez dakit nola esan, oso formala. Gazteen artean nik oso gutxi ikusten dut euskal kultura edo euskal musika kalean jotzen edo orga batean sartzen dira bozeregailu bi, gero ordenagailu batekin, zerrenda, musika zerrenda eta listo. Orga horrekin, kale-eskale, edo tabernaz-taberna, plazaz-plazaz, doaz, baina ja jotzea edo zuzenean, musika zuzenean, ja oso gutxi ikusten dela gazten artean. Gure partez, albokariak izan ginenean, aukera batzuk izan ditugu. Hori, auzoetan edo jaieta desberdinetan. Logo egin genuen talde ezberdina, trikitrisa, alboka, pandero, fusion, egin genuenen Ala Ziporen influentziarekin, hasi ginen, esan ez. Ez dakit, arrakasta ona eduki genuen, ezta? Igual eman genuen 20 urte jotzen. Eta nahiko ondo, Baina gutxiago, baina igual 12 urte edo... Hori. Edo 14 urte igual bai. Urtean zehar, batez ere udan, baina urte osoan, boloak atera ziren. Garai hartako fanfarreak edo fanfarreak, gaur egunez dauden beste, edo askoz gitxiago eta batez ere gazteak sortzen dute elektrotxarangaz, gitarrak, haizeak, trompetak eta halako noizbait eramaten dute trikia, baina igual txirula, txistua, alboka, ja ez dago mantentzen nire guzti kalean ikusten dana, dala gure adineko jendea mantentzen duela.
Eta zer egin gazteekin euskal musikara hurbiltzeko? Aukera bat daude, ez da? Gula kuadran daukagu lokalak desaprobetxauz. Uste du guen izen badaudela ere, sodupen edo zaramillo. Guen izen adibidez, badaude lokalak praktikatzeko edo elkartzeko. Zer falta da motivazioa. Instrumentuak ez dira ingaresti, badaude aukerak alokatzeko edo zer. Baina zer falta da, hori, motivazioa. Nik uste dut ere ikasteko aukera eta ikusteko aukera eduki behar dutela gazteek ere, ez? Dinot, hemen geltoki xarrean hasi gara, panderu emoten, txalapartak, datorren ikasturtean ziurazki batukada egingo dugula, kalean egotea eta ikustea, ostia. Eta pizkanaka ere euskal kultura zabaltzea, edatzea, helaraztea eta hori murgiltzea. Karterri murgildu behar dugu euskal musikan, euskal kulturan, eta ezin dugu galdu zarma hori. Izan behar da divertigarria. Ebaldin bagara divertitzen, gazteak ere ez dute edukatuko errelebo hori eta ere gehiago beraiek emango dute beste aurrera pausoak, txalapartan bezala, badago jendea egiten duela gauza arraroak, baina elektronikaz eta gizar. Eta guen, hain gazteok ez garenez, ez esatea hori ez dakizen, eta ere, zabaltzea ateak, beraiek ere disfrutatzeko eta aukera izateko hori soinu tresna tradizionalak, beste aurrera pauso bat ematea eta esaten genuena bere garaia. Museotik atera behar ditugu soinu tresnak eta kalean ikusi behar dira. Bueno, zelan ikusi duzue komentatu dutena? Oso ondo, la kuadra beti ondo. La kuadra. Oso interesgarria. Nik ezagutzen nuen proiektua, ezagutzen nuen proiektua ja, eta lehen esan duzuna ikastaroena eta txikitatik la kuadran egin dituzte trik ikastaroak, pandero ikastaroak, txalaparta orain sodupen egiten dutela, eta hori, oso proiektu interesgarria iruditzen zait, azkenean indartzeko betidanik gure artean egon dena, baina igual ja gaur egun apur bat galtzen joan dena. Argi dago, azkenean nik uste klabea dela, gaur egungo batez ere gazte mundu horretan ez, edo berritzen garela, ala badoala dena pikutara, así que berritu ala hil. Bai, ni adibidez txikitan ez nahi inoiz egon musikako klase baten. Eta Marroko zen adibidez, egon naiz ematen panderosko klaseak, eta atorri nintzenan hemen ikusi dute hemen euskal kulturarekin ere bai, panderoa ere bai badago sartuta hortik. Bertan bai bada, jotzen dute panderoa eta... Bai. Desberdinea. Baina antzekoa. Antzekoa. Soinua berbera da. Bueno, badakizue, azaitezkete panderoa jotzen. Egin ezakezue bikote ona, batak panderoa eta besteak trikia. Venga, oie, nik klasetara ja nintzen, Baina, bueltatzen nahi zenean, kontatuko didazue. Pintxo, por lo menos, igual. Hala, ino. Eskerrik asko, Ai. Bueno, hau izan da guztia. 7. atalarekin bukatu dugu ja. Gaurko gaia interesgarria egonda be bai. Nire gustatu zait. Gaztei gertutik bitzen zaigun zeo zer izan da. Mugikorra, gero Ainoak aurkeztu digun euskal musika hori. Orduan, gozatu hau entzuten eta bitartean, zer izan behar dira? Astoak izan. Hala, agur. Agur.
Astoa, astoa.